Nik uste dute entretenimentua, lehen esan dudan, eta Alemaniako telebista aipatzen bali bada, hemen bezalako gauzak ere badira. Baina gutxienez exigitu beharko geniokoela uste dunik horrekin batera bestelakoak ere izatea. Eta nik egia esan gogoan daukat oen dela pare bat urte, oso Berlinen jaiotako bat, gerra garaian eta aldi inzuna, eta inzioten ordubeteko entrevista, kamera ez zuten mugitu ezerre. Bakarrik oso primerísimo planotik pixkat zabaldu eta besteik ez. Hizketan izan horrena. Eta izan kontatzen, berak aldin zuela eta bere buruan, bere baitan erabakizuela Berlindik, Alemaniatik alde iteat, estatu batuetara jun, eta saiatu behar zuela baita aleman hizkuntza ere azten. Eta, uste zuenean salbatuta zeola, handi 50 urtera, eskolan bere kidek izan dako deitu zioten afari bat egiteko. Eta bera kontatzen zuen, baina nehar baten kontatzen zuen, orduan kontuatu nintzen, zorioneko naizela judu izategatik. Judu izan ez baniz nazi izango nintzalako. Ordubeteko kontaera bat, plano movimenturik gabe, txorradari gabe, esan dezagun garbi, azaleko soinu eta doinu eta gu entretenitzeko baino falsuk entretenitzeko gabe, eta niretzako hori baino entreteniago horrik, ez dut ikusi aspaldian. Eta denok ez geha entretenitzen Mortadelo tankerako zean, batzuk mafalda zaleago geha Mortadelona baino, eta gara, buru soiltxo eta kamara izkutua eta bat ipurdiz gora jun eta denak 2 urteko umeak bezala garela uste dute edo hori da nire kezka. Entretenimentua eskaini behar du telebistak. Hori bai, uste telebista mobitzen dela masakaz. Ez da, badauz kanal batzuk, egidez tematikuek dizenak esango geunke ez da, oso ikusle gitxi da, horregaz bizidiez edo horregaz duez aurrera. Baina telebista honek generalistak eta gizen ikusten dizenak masaka, hau ez da ikusten kanpora, beste bat, ez dakiz erduen azkanien engantza itzen dago. Eta badauz, jente askok ikusten dauzenak eta ez diz bapes itzaiek, adibidez, bat alan etorten daz jakaz, adibidez euren artien, joka, euren artien barre eragin, bota ez da inondik hemen odoletan hasi da barre, ez dakiz zer, eta azkanien jente gizenak gustora ikusten dau, da zinera dute, ez da izemate euro ordaindu dauz hori ikusteko besti eta horrek ezitzen dau. Pargatu, Markel, okin kontutan horren programan atxien bebai interesa dauzela, gutxute esan, jakaz programi aurrera datorren da atxetik inbertsio asko ondalakon jentie anterateko zer dan da berak telebizinoek normalize dauela hori egoerie. Gutxute esan, horren beste aldiz imintze telebizinoen azkenin ja jentie baina onartu etzen dau. Nik uste eta zikeratik dara, haude, jentiek hori gu da ikusi. Eta horra itxik ikusten dago, ez da, gauze bat egunaro dauelako da lan lotzik nahi da, behitu jiji, eta hori ikuskot. Telebistak jendeak nahi duena eskaintze horrek baditu salbuespen harrigarriak, eta uste dut Banesak esan duen dakin lotuta daula, ez? Nik ez dut sekula konprenitu, eta ere gutxiago hemen ikasle izaten ditudan jendearen matematikako gaitasun marabillosoa jakinda, teleberrietan 5 minutu nola gastatzen dituzten bursaren goraberekin. Zeini interesatzen zaio hori? Zeinentzako da ezitzaile lau txororena? Ez, baina lau txoro dirudun. Orduan, numaiten jarri behar da langa. Eta nahi bali maezu, benetan jende asko erakarri, orduan eman zazu autopsia zuzenean. Anuntziatu, hilabete leheno. Horrelako urtean, halako persona ezagun hau hiltzear dagona, hori hartuko du eta haren autopsia zuzenean emango du. Segurtatu da guazu morboa eta jendea. Batek nunbait jartzen du, hori erabaki politikoa da. Orduan, hori izan behar dute, nik ez dut uste hain automatikoa denik, ez da? Zen ematen dan, batetik, ematen da gustatzen dana. Bai, Josera, momentu batean moztu imarizut izan ere gure babesleak iragarkiak ate joka dauzkagu. Interesgarria morboak daukan interes horri buruz hitz egitea gero. Beraz, iragarkien ondoren berriro horri ekingo diogu. Let's waste time around our heads. If I lay here, if I just lay
nazioarteko ospea duen hezkuntza zentroan ikasi nahi alduzu? Praktikan oinarritutako ikasketa metodologikoak, azken software eta makinariak eta zure ikasketak Europan bukatzeko aukera. 500 enpresa baino gehiagorekin elkarlanean dihardugunez, gure ikasleak kalitatezko lanpostuak lortzen dituzte. Goi mailako lanbide heziketa edo unibertsitate ikasketak. Gainera London Metropolitan University Inglaterrako unibertsitatearen eskutik polimeroen ingeniaritza karrera. Lea Artibai, gurekin gehiago. Gaur, egun berezia da. Asizanetikan jarraitzen dut. Giote informazio gehiago eskatzen dit. Lehen baino errazo lortzituko baina. Eta gainea, dan esperaz. Bueno, utxin behar zaitue. Amona, zuretzat. Euskarazko komunikabideak, behar duzuna, taskoz gehiago. Gure haur eta gazteei, heziketa euskalduna eta unibertsala eskaintzen diegu. Giza baloreak eta gaitasunak lantzen ditugu, ikastoletan guk geuk sortutako material didaktikoarekin. Partaidetza, tolerantzia eta elkartasunaren bidez. Jaio berritik 18 urtera arte, batxilerra eta lanbide heziketa barne. Ikastolak. Etorkizuna ereiten. Hila da luzeak. Bilboko sarreretan trafikoa oso ari indabil gaur. Arazorik ez, Euskal Errepideetan. Baina azkenean gehienok ikasi dugu. Ekonomiari dagokionez, IBEX 35ak ondoa jodu. Burtsak gaur, beste 2 puntu galdu ditu. Euskarazko edabideak, etxekoak. Eusko Jaurlaritza Kultura Saila Hizkuntza Politikarako sailburu ordetza. Aurtengo Oskar sarietarako. Hemen ere bai. Aukeratua izango da. Gabon berriz ere ikusle, Joserra aizketan ari zen da erdi-erditik moztu diogu iragarkiak sartu hartzutela eta beraz jarraitu lehen ezinean morboari buruz eta nola... morboari buruz baino gehiago nik dudan jartzen dut ekuazio hori. Ematen dana jendeak eskatzen duna. Aldrebes ere bada, jendeak eskatzen du ematen dana baita ere. Eta hori oso problema zaharra da. Lope de Vegaren ez dakit hemen gure sponsorra babesleak zen digun erdera pizkatitzeiten, baina Lope de Vegari esaten zioten oso populista zela. Eta bere komedia baten sarreran, horren kontra egiteko jartzen du, sepa quien para el público trabaja, que quizá a la plebe juzga en vano. Pues si dándole paja come paja, siempre que le dan grano, come grano. Orduan, zuk heziketa puntu hori izango litzateke, lortu dezagun entretenimentu duinerako ohitzea jendea. Ez da programa baten edo besten, orokorki komunikabideen funtzio soziala bete beharreko luketena. Posible da, no eztan, hori da beste gauza bat. Ni Lope de Vega ez dut asko goratzen, oso gaztean itzelako. Baina... Lope de Vega bizizanean gaztean inoan, Baina, nik uste dut arrazoi daukala, Joserrak, anekdota bat kontatzearen, ni harritu nintzen pilo bat, dalen berbetan egon gara horren inguruan, hitzetik hortzera nola jarri duten orain, nik ez du sekula ikusi, baina ez dakit segundetan, 10etan edo gauean. Eta, halako batetan agertu ginen, eta sekula pentsatuko denuen jente pilo batek esan dijero, bera ikusi dintudan ez dakit non hitzetik hortzera, eta nizo duen baina, honek badaki zer den, sekula nuen pentsatuko, programa hori ikusiko zutenik eta seguro nago, ez zutela ikusiko igande goizean izan balitz. Eta orduan, pentsatzen nuen, koño, zuk esaten duzuna, jenteak azkenean, hainbeste aukerarik ere ez dago telebistan, eta ikusten du dagoena, ez? Eta telebista amatatzeak ere jende askok ez du pentsatzen. Eta aukera modua. Aukera nik Josunek esan duen ari zera getuko nioke, ez? Edukien
masifikazio bat ematen da, azken finean. Audientzia hain anitza da, ze kateek eta norbanakoan pentsatu beharrean, jente multzoan pentsatzen dute osotasunean ez, da jente ez da ditzen. Jente jakosten dauta daue ediotzak